Egunon eta ongi etorri. Gaurkoa dugu senideok Eguberri aldeko azken igandea. Jaunaren bataioa ospatzen dugu. Herri guztien argia den Jesus. Jainkoaren arnazaz edo espirituaz bizi berritua agertzen da gaur Israel herriaren aurrean. Jordan ibaian Joanen eskutik bataioa hartzean. Bataioaren bidez Kristorekin bat egingo dugunok berritu eta sendotu egingo dugu gaurko eukaristia honetan. Jesusekin daukagun lotura, Kristorekin gu fede eta bataio bera dugu. Hori aldarrikatuz, emango diogu hasiera gaurko ospakizun honi. Orain irakurriko ditu gaurko mesaren intentzioak. Bere lehenengo urtebetetzean Ramon Olaizola, eta esan baita ere Ramon Olaizolan aldeko mesa datorren igandean Loiolako Elizan Basilikan 11:00 izangoala. Eta baita ere lehenengo urtebetetzea Javier Valenciaga eta Guadalupe Gogorza. Bere 9. mesan Jesus Osinalde. Eta gero Teresa Zudupe, Lekaimea, Azkoitiarra, eta Burladan Hilberria. Koldo Odriozola eta emazte Maria Pilar Aldalur. Miguel Izagirre eta emazte Teresa Aranbarri. María Ángeles Larreñaga. Cándido Larreñaga eta emazte Juanita Sarriegi. Antonio Egibar eta seme Ignacio. Itziar eta bere izpa Rosario Alberdi. Carmen eta María Nieves Etxaniz. Jose Iturbe. Brígida Aldalur. Valentina Izagirre. Juan Azpiazu eta emazte Ana María Aguinalde. Jose Gogorza, emazte Mari Carmen Goenaga eta beren seme Jose Luis. Jose Zudupe eta emazte Saturrina Unanue. Rita Urkiri. Izaskun Mendizabal. Manuel Zudupe eta emazte María Areta. Pablo Cabanillas. María Algaba. Mari Carmen Arrieta. Jose María Arrieta. Eulogia Aragón. Juan Cabanillas. Manolo Arrizabalaga, Begoña, Juan Luis eta Lourdes Larreñaga. Hase gaitezen bada gaurko ospakizuna, zutik abestuaz Kristorekin gu fede bera. Kristorekin gu fede bera, bataio bera, bera jainkoa, jaunen jauna, guztien baita. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon, eta ongi etorri,
Elizaren liturgiak eskaintzen digu festa hau. Eguberrialdiari amaiera emateko ez da jaunaren bataioa. Bueno, ze esan nahi duen horrek, ze suposatu zuen horrek, ze momentu zanura jaunaren alde batetik hori, baina bestetik beti du erreferentzia gure bataioarena ere. Bueno, behintzete eskerronez gure bataioa daramagunok, ez da eskerronez, benetan doai bat delako, Eukaristionen hasieran oroitzen dugu gure bataioa ude zirtatuz. Egin dezagun otoitz. Urronen bidez jauna, berri ezazu gugan zeure graziaren iturri bizia. Zaindu gaitzazu gorputz animetako gaitz guztietatik. Zugana bihotz eraberrituaz hurbildu gaitezen. Zure salbamena iritsi dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Dakigula, jainko guztizona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoa
Aitza zeruetan jainkoari, akea lurrean gizonari. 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 Zutik, mesedez. Egin dezagun otoitz. Jainko, aita on eta betierekoa. Kristo Jordan ibaiko uretan bataiatua izan zenean. Goraki aitortu zenuen, Espiritu Santua haren gainera bidaliz, ura zela zure seme maitea. Emaiezu uretik eta Espiritu Santuagandik jaio diren zure seme alabatzakoei, zure maitasunean irautea beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Pedrok honela esan zuen. Garbi ikusten ari naiz, jaingoikoak ez duela bereizkeratik egiten. Baizik eta onartzen duela, haren beldur dena eta zuzen dabilena, edozein herritakoa dela ere. Berak, bidali zien Israelgo semei bere hitza, eta guztien jauna den jaun Jesu Kristok ekarriko zuen pakearen berri ona eman zien. Dakizue zer gertatu zen, Galileatik hasi eta Judea osoan, Joanek erakutsitako bataio ondoren, Nazareteko Jesusena. Alegia, jaingoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua eta on egiten eta deabruak hartutako guztiak sendatzen igaro zena. Jaungoikoa harekin bai zegoen. Jaunak esana,
jauna, da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Zuti prestatzekera Evangelio Santua entzuteko aleluia abestuaz. Aleluia, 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 Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus Galileatik Jordana etorri zen, eta Joanengana agertu. Honek bataia zezan. Joanek berriz, zion utzi nahi, eta honela esaten zion, ni naizuk bataiatu beharrekoa eta zu altzatoz neregana. Jesusek erantzun zion, utzi oraingoz. Horrela bete behar dugu jangoikoak nahi duen guztia. Orduan Joanek utzi egin zion. Jesus bataio harturik, atera zen berehala uretatik. Zerua zabaldu zen, eta jangoikoaren espiritua ikusi zuen uso idurian jaisten eta bere gainera etortzen. Eta zeruko mintzo batek honela esaten zuen. Hau da nere semea, nere maitea, honengan dut nere atsegina. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Ziran esaten izuen bezala, egu berri aldia amaitzeko, Elizaren liturgiak eskaintzen digu ospakizun hau. Jaunaren bataioa urtero, ospatzen dugu egu berria dena amaiera. Jaunaren bataioa. Eta, bi alderdi ditu horrek, alde batetik, Jesuseri dagokionez, bi alderdi, alde batetik da bere aurkezpena. Eta esaten digu, eta seguruna historiatik oso gertu dago, Jesusek erabakizunean Galilea utzi eta bizitza publikoa egitea,
ematen du aurrena basamortuan egon zela denbora bat. Baina gero Galileatik Jordan ibaira etorri zen, han zeolako Joan, beste eraberrikuntza movimentu bat aurrera eramanez, bere bataioarekin Jordan ibaian, jende asko biltzezan bere inguruan, eta Jesus ere hautza dijoa. Hortik hasten da, esango dugu bere bizitza publikoa. Garrantzia du, han elkar aurkitzen dira biek, ezta? Juan eta Jesus, eta han garbi gelditzen da, hori da importantea, gaurko irakurgaiak esan nahi diguna, han garbi gelditzen da, jangoikoak gantzutua Jesus dela. Beraz, hau da, bigarren alderdia, nor dugu Jesus, eta zergatik sinisten dugu berarengan. Ez da edozein, hori esan nahi zaigu. Ez da edozein, Jesus hori jangoikoak gantzutua, eta jangoikoaren seme aitortua. Pedro apostoluak esango du, entzun dugun aurreneko irakurgaian, ez da, Galilea osoan ibili zala Jesus, hori oroitzen du Pedro, ez da, Espiritu Santuaz gantzutua. Eta hon egiten, eta sendatzen igaro zena. Beraz, Jesusen nortasun, alde batetik, nola hasi izan Jesus, Jordan ibaian, eta Joanekin, karra aurkitu, eta han, bakoitzak bere bidea, aurkituta gero. Eta han azaldu zen, esan nahi zaigu, irudiz betetako irakurgai batean, nor zen Jesus. Eta guretzat horre garrantzia du, norengan sinisten dugu eta zergati sinisten dugu. Bueno, jangoikoaren espiritua beraren gandago, hori da. Zango zaigu, irudi bada, zerua urratu zan, zerua iriki zan. Eta ordun, abots batek esaten du hori, zu zera nere semea, nere maitea, zugan dut atxekina, zerua urratuta. Eta San Juanek askotan esaten dugu, evangeliotan azaltzen da hori, sinisten duenak, ez da aragitik eta giza borondatetik jaio, jangoikoarengandik baizik. Jesusen espiritua ez dator lurretik, dator goitik, izango dugu, ez da? Jangoikoagandik, berarengan dago, jangoikoaren espiritua. Horrela aitortzen dugu, horrela aitortzu zuen Pedro apostoluak eta Elizak berarekin batera, hoxe aitortzen dugu, horregatik sinisten dugu. Alde batetik hori, Jesuseri dagokionez. Eta gero, zan beharra dago, egun hontan ere beti oroitzen dugu, egia da, orain jainkoaren espiritua duena, eta on egiteko, eta sendatzeko, dagoena Eliza da. Eliza da. Eta gu Elizaren barruan, bakoitzak degun bataioare, azken batuan, guregan dago espiritu hori, Jesusen espiritu bera, jangoikoaren seme alaba egiten gaituena, gugan dago, eta gu ere hortarako gaude. On egiteko, eta baita ere sendatzeko. Elizak akatsak ditu. Bai noski, ez da, gizakiok egiten ditugun gauz guztiak dituzte akatsak, arlo guztitan, familian, gure harremanetan, herrian, ekonomian, politikan, akatsak hori gizakiona da, akatsak bai. Baina gauz bat dira akatsak, eta beste bat dira bide okerrak, gaizkiaren bideak. Eta hori Elizak ez du. Eliza, kristau elkartea dago, on egiteko eta on egiten du eta sendatzeko. Akatsakin. Apaltasunez esan behar dugu, baina hortarako dago. Eliza, ez da ezagutzen, askok ez dut ezagutzen, baina hortarako dago. Hori da, jainkoaren espiritua dauka eta hortarako dago. Hainba momentutan, ez da, Elizari egiten zaizkion kritikak. Eta ez bakarrik kritikak.
amorrua ere bai, ez dago justifikatua, behintzet egiten degunagatik. Beste goz bada, ni ez nago adoz, konforme, bai, beste goz bada, respeto hori, ez da. Guk saiatu behar gera, Jesusek utzi zigun espiritu ona, ongilea eta sendatzailea jarraitzen, gordetzen. Eta hori aurrera eramaten, ez da? Hori da. Jangoikoaren espiritu ona. Espiritu txarrak, okerrak, gaizkia ugari daukagu gure munduan, ez da? Dudari gabe, ikusten ari gera. Zenbat espiritu oker. Gu espiritu ona gorde behar dugu gugan, ez da? Espiritu ona. Eta gero, baitare, munduaren aurrean, espiritu kritikoa euki behar dugu. Batzutan, gure espiritu kritikoa zorroztu behar dugu, ikusteko non dagoen egia eta non dagoen gezurra. Zati gezurra egi bezala saltzen dana, egia gezurra bezala gelditzen dana, asko dabil. Orduan, espiritu ona gorde, sendatu, lagundu, maitatu, zerbitu, hori da, gurea hori da, ingo dugu gehiago gutxigo, hori da. Eta beste aldetik, hori, espiritu kritiko hori ere, gorde behar dugu jakiteko, non dagoen benetan egia, non dagoen gezurra, non dagoen benetan okerra, gaizkia, eta non dagoen ona, hori, euki behar dugu. Gure bataioa eskertu dezagun, azken batean, espiritu hori eman egin zaigu, doai bat bezala da, erregalo bada, ez da, goitik eman zaiguna, guri ere, ez da. Zutik jarririk egin dezagun oturtz. Egin dezagun, otoitz, eskadezagun berriro, jainko, agizuri dezalagulgan bere espiritua. Kristabok senti dezagun beti gure onerako gizon egin zen Jesusen jarraitzaile izatearen poza. Eskadiezaiogun jaunari, entzun jauna, gure Kristabon alde, Elizan sartu gintuen batei hori leialak izanez, Evangelioa iragartzen lan egin dezagun. Eskadiezaiogun jaunari, entzun jaunari,
gure eskaria. Beren bataioa ahazturik dagotenen alde. Jesusekin duten lotura berriro aurki dezaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hemen bildurik garen guztion alde. Jesus Jordan ibaitik bezala ospakizun honetatik Espiritu Santuaz beterik eta on egiteko indarturik atera gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zeure seme maitearen agerraldia ospatzen dugun egun honetan ekarri ditugun doaiak. Bihur daitezela munduko pekatua kendu duen zure seme errukitsuaren doaia. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zutik, mesedez. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin gora bihotza jaunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun aita beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu. Ordan ibaiko uretan, seinale miragarriak eginez, garbikuntza berriaren misterioa dirazi diguzu. Eta zeure ahotsa entzunarazi. Gizadiak sinez dezan, geure artean dugula zure hitza. Ta uso itxuran agertutako Espiritu Santuaren bidez
jakinarazi diguzu, Kristo zeure zerbitzaria pozolioz gantzutu dezula, eta behartzuei berri ona ematera bidali. Horregatik, zeruko indar guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, nire guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zeruko hienetan. Osana, osana, osana zeruko hienetan. Osana, osana zeruko hienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien sanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza lekua itortzen, zu jauna etorri Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza.
eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun Jangoikoaren herri osoarekin. Eta izan gogoan jauna, gure artetik zure gana joan zaizkigunak, gaur oroitu nahi ditugunak, eta bezaren hasieran izendatu ditugunak. Nik orain berriro izendatuko ditut alde batetik, lehen urtebetetzea ospatzen dutenak. Ramon Olaizola, Javier Valenciaga eta Guadalupe Gogorza. Eta baita ere, Teresa Zudupe Lekaimea Azkoitiarra eta Burladan hil berria. Eta hoiekin batera beste guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagu, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta gaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta, haren erakutsiari jarraitu, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zetana, santu izan beti zure izena. Etor bedi zure erreinua, Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Eta emaiguzu pakea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta munduak duen beharrari, eta zure gogoa den bezala eman munduari pakea, Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea elkarri.
Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak, honen maira deitua. Hauna, ni ez naiz inor zunen etxean sartzeko. Baina ez hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Haun errukitsua. Doai santu hau ez, aserik apalik dei egiten dizugu. Egin gaitzazu zeure semearen hitzaren entzule zintzo. Izenez eta izatez, zure seme alaba izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak, horrengo ostegunean, urtarrilak 15, arratzaldeko 8 herriko plazan berriro bilduko gara isilune zikloan. Bestalde, ostiralean berriro hasita daude otoitz isilak, arratzaldeko 7 parrokian. Azkenik, datorren igandean, urtarrilak 18 igandea, gure erretore Onfelix Azormendik ospatuko ditu bere apaizgoaren urrezko eztaiak. Horregatik, igande horretarako meza nagusia 11 esker honeko eukaristia eta otoitza izango dugu. Onfelixek bere bizitza osoa kristau elkarteari, evangelioari eta azken batean aita jainkoari eskaini diolako. Azkoitako listarrok, gazte eta heldu, badugu aukera egun horretan, elizkizunean parte hartzeko eta Onfelixen alde otoitz egiteko. Eta merezi duen bezala gure esker otoitza zoriona eta gertutasuna azaltzeko. Eta apaizaren behinkapena hartu horretiken, abez dezagun eskerra jauna Damaskizu. Eskerra jauna Damaskizu, zurekin bat egoteko zenideak ditugun gizonak maitea izateko zuk erakutsi dizkiguzunak gizartean ebertzeko. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari. Eta igande ona igaro.
¿No estoy cabreado? No, cabreado, ¿por qué? Bueno, eso no se hace eso. Se pregunta